proche quoi d'une abouraï, saspi provincière. 2011ko ekainaren 11an Asparneko Mendeana salan aur kantu xapelketa ospatu zen. Euskal Herriko finala eta Aranguren telebista han egon zen. Zergatik, Aranguren bailadako bikote bat parte hartu zutelako. El pasado 11 de junio, dos vecinos del Valle Aranguren llegaron a la final del Aur Kantari Xapelketa 2011. Atxaldeon eta ongi etorri Euskal Herriko aur eta gaztetxoen kantu xapelketaren finalera. Emanen daukute hemen gaude kantua, kentzazpiren kantu ezaguna, hitzak Joseba Sarionendiarenak, eta behaz musikari lagunak badituzien? Ez? Hola, eman abaitzen paperian. Musikariak zuek zirezte. Ander Martin, zoin da Ander Martin, hau, eta hi, Josu Zabal. Josen niz? Rida. Apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion zehazka utxari dagoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginean maite genituen gauzengatik
Eta Binazka, lehen txaria, Ander Martin eta Josu Zabala. Nafartarrak. Gutienez, irurogei jende izango dira ospatzeko. Kontzonek emanek hau zuen, txaria, boneka, ja boneka, eta ikasen liburu ere gerenak, Oi, xe, xe, xa, perdona de la que todo. Soy si, bikutiko za. Aitzina kukutiko aka. Hori!